Derter izen gaeliko bat da eta arran nahi du anaiak. Eta gure taldearen izena da, eta deitu dugu, zeren eta ene anaiarekin, patxirekin, bikote bat egin dugu, eta anaiak girelarik, Derter deitu dugu gure taldea. Hasi gira 2021, duela bizpahiru urtetik egiten genuen keltik musika jadanik, folk modan, eta egin nahi genuen folk modan gehiago ostatuetan jotzeko, eta gure lehen kontzertua egin dugu Hermion itsasontzian, 2021 kontzertu moduz, eta biziki ongi pasatu zen. Txikidanik entzuten dugu musika hainitz eta euskal musika bereziki. Hor, atxematen dugu hainitz irlandes eta keltika soin hori euskal musikan. Surtan Belek garaian hartu zuen ere kolpe hori. Oskorriko kantuekin ere, Tapia Taleturia izan dira ere hainitz musika hortan. Eta Kepa Junkera, batez ere. Eta musika hori hainitz entzunez egia belarria hortan ginuen. Eta gogoa ginuen, gero gehiago sakontzea musika hori. Gogoa ginuen zinez keltika musika erakustea, eta ez bakarrik irlandes musika. Eta guretzat keltika musika zabaltzen da Quebecen badute musika hainitz hori, Galizian entzuten da ere, joaiten gira ere Zelanda berrirat. Guti gora bera izaten da nun itsasontziak badiren eta portuak badiren, keltika musika jotzen dute, kasik, pirata giroan. Julen eta Patxi Bridier Baionarrak 2018an sortu zen rock-punk irlandarra egiten zuen Tricky Blinders taldean aritu ziren. Hor ernaldu zen Derter bikoa osatzeko hazia. Irlandar errorik ez badute ere eta bertan bizitzen egonez badira ere, uhartera bidaiatu izan dute bertako kultura hobeto ezagutu eta Euskal Herrira ekartzeko. Baituzu ohidurak live session delakoak. Orain pixka bat hasten da Ketideriz ostatuan hilabete guziz, baina Irlandan baituzue ostatuetan egun guziz edo haste guziz jendeak etortzen dira musika egiteko. Bi moldetan pentsatu dugu gure taldea, lanabiziz ostatuetan musika egiteko bakarrik. Eta gero gehiago kontzertu gisa nun esplikatzen ditugun, musikak nun nik heldu diren, zein garaiekoak eta tresnen ere esplikatzeko, ez tresna ezberdina baitugu. Nik jotzen dut irlandes buzukia. Greziatik heldu den gitarra bat, irlandesek pixkat moldatu dute eien maneran eta 8 hariko gitarra bat da. Hari bakotsa doblatuak. Eta emaiten duen soinua nun bi gitarrak elgarrekin jotzen dutena. Eta horrek du pixkat hori emaiten, soinu irlandes hori emaiten. Hasteko ni flauta jotzen dut, eta flauta desberdinak baditut. Hasteko badut tin whistle, tin inglesez erraiten da txikia, 6 siloba karri batzuekin, eta horrekin kantu guziak egiten ditut. Eta badut low whistle, handiagoa dela, eta soinu apalagoak egiten dituztena. Eta horrekin baituzu Irlanda musikan, doinuak egiten dituzten instrumentuak, baduzu flauta, baduzu bibulina, eta kornemusa. Eta nik hartu dut kornemusa hori, hor dira elektroniko kornemusa bat. Berriki Baionako Katie Daly's taberna Irlandarrean izan dira St. Patrick's patroiaren egunaren kari antolatu dituzten kontzertuetan. Eta baita, Loga Antzokian ere Sorotan Bele taldeak Baionako Harmoniarekin Lapurdiko hiriburuan eskaini zituen 2 kontzertuen aintzin giroa berotzen. Datozen hilabeteetan ere seguru izango dugula aukera beren musikaz gozatzeko, baita formatu berri batean ere. Nahi ginuen hurbildu euskal dantza musika eta irlandes musika. Eta zergatik ez sortu mutxiko dantzaldi oso bat irlandes tresnekin. Hortan ari gira, saiatzen sekatzen zein soinu ateratzen ari ginuen hortik, dantzaldi folk tradizional oso baten sortzeko irlandes soinuekin. Eta zuen herri, ostatu eta xokoetan eien musika eraman nahi baduzue sare sozialetan atxeman aldituzue, baita beren e-mailean ere. Anartean, Morrigan dantzaldia beraien azken proposamen honekin doakizue gure gaurko agurra. Izan untxa, eta bihar arte.